Osaba boni hartu dut gomutan. Oetik telebista ikusten zuen naiz eta gehienetan kasu handiegirik ez egin. Une hartan, baina, adiari zitzaion begira. Gibraltar itsasartean hildako etorkin batzuen gorpuak ageri ziren pantaila. Irudiak ikusi eta tristatu egin zitzaion aldartea. Zer zuen galdetu eta telebistari begiratzeko agindu zidan. Haize handia egoten da itsasarte horretan, esan zidan Urrena. Olaturik ia ez da egoten, baina haizea ikaragarria da. Horregatik, komeni da itsasartea zuzenez zeharkatzea. Txalupak kostatik urre joan behar duelako beti, babesian. Txalupak itsasartea zeharkatzeoko bihurgune handi bat egin behar du. Haizeak ondorez dezan. Hori gutxi balitz, zamaontzi handiak igarotzen dira handik kaladan. Eta kontu handi zibiltzea komeni da hietako batekin talkarik ez egiteko. Gaixorik zegoen, baina ondo argi zituen itsasoan ikasitako guztiak. Koitadu horiei gertatzen zaiena latza da benetan. Haizearen eraginez urez betetzen zaie batela, baina ez pentsa olatu handi batengatik betetzen zaienik ez. Zipristin urez betetzen da batela, pizkanaka. Saiatzen dira ura uzten baldeekin eta, baina alferrik izaten dira ahalegin guztiak gehienetan.